Bilauak, ongitorriak izan zaitezte, zuen endabiziko konseilura, eta badakizu hemen egotea ez dela bat ere xamurra, ez da gauza onerako. Lehenbiziko, ez dakit, nola topatu duzu furgoneta? Ze atzo, furgoneta berria etzagon sobera ongi, gaur zarra, nola zegoen? Ez zegoen ezer apurtzeko eta, bueno, baldintza ikustu dut. Bai? Osa, ez duzuela sorpresa atxeginik edo eraman edo? Nik ez behintzat. Ez? Notitarik edo, Raquel? Ez, gaur ez. Gaur ez? Gaur ez. Ez frigorifikorik ez dago furgonetan. Bueno, agian horregatik. Eta besteik zertan ari dien, edo, ez dakit, brometan ari diela, diote beraiek, baina zuak ez duzu horrela hartu, ez da? Raquel, zuak ere broma? Hombre, behin, bi egunetan bi broma, hombre, ez dakit. Ez dakit, bai, behin izan dut grazioso modu, baina ez dakit, biti bi, eta gara aurkitzea konpresan plastiko bat, hori ja oso putrea izatea. Zeri dorre? Ni Raquelekin bat nator, ez? Osea, gaur Mikele bota du modun, ez, badirudi omen dela, Manu eta beraien arteko broma, erki, beraien artean baldin bakaite historiketa hori, bera, Mikelek diona, ez? Horrez nahi sartzen, ez? Baina kanpoan, ezakik gu zergatik pairatu behar dugu horrelako broma. Ez da bakarrikan arraultza kontua, furgonetaren egoera, janaria, dena zikinkeria, dena... Bai, azkenean azarratzen zea, ez? Igual, nik ez daki, broma, behin, bale. Osea, nahi arrotzena, ez daki zenbat arrotzen zauden. Baina kaja ikusita, osea, 34 arrautza. 24 bidozena. Bueno, bidozena egotie, osea, egun batetik bestea jatie, irutzez bait, una guleria, bale, haiek irabazitako oparia zala, ez? Erki. Baina lagatziek kutsa hor barrun, gaina nota batekin, mira, zure broma horiek, ez? Gula diozu, horren izango dute, ez dakitzen bat janari, gehi zuen arrainak. Horire? Hombre, Horire? Ez daki, gasa dela eta, osea, atzo egondu ginen, gaina kostatu zitzaigun irabazteakin, Osea, egin genuen lan polita txukun hori egin ostian, ez? Pena. Gaur izan duzu beste aukera bat berriz irabazteko, eta jokuan, pasada ikusi duguna. Orduan, Manu, hanka sartze... Erabateko. Baina oso ondikia, kapitain batek ezin du hori egin. Ikusi duzu egin dezakeela. Bai, ikusi dut, baina... Luke egin behar argi dago. Argi, argi. Eta zuek, ordu batzu pasatu dira, hasiera batean oso ondo hartu duzue, eta erdi, bueno, baina bakarren bat, jungo da etxera horregatikan. Eta zuek guztiok nahi zuten jarraitu, ezta? Ni daki dela behintzat. Bai. Olako detaile txiki batengatik, bati bukatu zaio hemen abentura. Ez dut uste txikia izan denik, Bueno, zeo zer esan arren. Nik uste dut kristonan kasartzea izan dela. Baina zu geratuko zara hemen, zuk ez du zinoleko arriskurik, eta bestik bai. Nik borrokatu dut gorputz eta arimarekin, naiz eta zertarako balio ez. Eta nik ez dakit, oraindik nik jarraitzen dudan ala ez, baina berdin borrokatu dut. Jarraitzeko, ala ez jarraitzeko arriskua izan da. Ez dakitu lertu zaidan esan nahi nuena. Koldo, aitzakia, ez aitzakia, nola ikusten zu afera? Ez, gertatutakoa kontatzen ari da. Bai? Nola ikusten zu? Barkatzeko moduko hankasartze... Bai, bizitza honetan dana barkatu daiteke. Bai. Ez da zer Eta horri esker etxera voltatzen baldin bazea, horri barkatzeko modukoa. Penarekin jungo nintzateke, binon bueno. Iker? Hori, azken batean oso ondo moldatu, nire ustez, denok oso ondo moldatu geha. Ni noiz behinka, adibidez gaur autokarabanarekin Manu eta biok pixkat bero jarri geha, baina gero berriz ere ondo hitz egiten. Bero, izan duzute ikamika edo? Ez, pixka nerviosa jartzen ga, aldiz ezkerra edo eskubi aldea noa joan, eta hori gidatzen eta aldiz batzuk ezaten alde batea edo bestea. Baina, berotasun hori sortzen da, baina gero ja lasaituten gatuk eta ulertzen geha guren artean. Biguntan bi ikamika, atzo Izarrekin, gaur zurekin. Niretzat izan dudan, nervioso geunden, orduan nervioakin batzutan, hori, igual fuerte xego hitz egiten dozo, baina nik uste ez da ikamika, nervioan momentu, lehenengoak aiatun egin nuen, presa zegoan, urduri gine hauden. Bueno, ondo, kapitain batek aginduak eman behar ditu, eta jakin bardu aginduak ematen ere. Ez da bat ere errax hemen egotia. Eta, ondo hori ba.
Ze, proba, ez duzu irabazi, eta ondorio da, ametsa zaudetela, kontseiluan. Eta nik erabili dut, arriskua hitza. Arriskun zaudete. Eta bakarren bat gaur etxera dijoa. Oain, nola inen dugu. Bueno, esango izot, hor duelo hitza aipatu duzu, gogorrago izango da. Ez da duelorik izanen, hau da, ez da izanen bere burua defendatzeko aukerarik, zerraitik, zuzenian, bat kanporatu bat zuterako. Zuzenian. Eta, hoi da, nominazioak izango ditugu. Ordon, banan, jango zarete, hor barruan dagoelako ontzi bat, eta izena eta arrazoia jarri. Eta noski, boto gehien lortzen duenak utzi barko da abentura. Kapitaina botatu leike edo ez? Ez dakit tentaziorik izango ote duzuen, baina kapitaina ezin datu. Zuen artean dago kontua, lehiakideen artean. Ordon, Iker, zurekin hasiko naiz. Segi barrun, hor ikusiko zuolako ontzi bat, eta arrazoiak eta izena. Izar nominatuko dut, azken batean nik egingo dudan horrein arte fisikoki nik uste ditudan mail bat jarriko diat. Eta aldiz, nik jarraitzen bali badut haindik niri tokatzen zain arte, orduan pentsatuko diat ni nominatu nire burua edo eta beste bat nominatu. Ongi Iker, eta bueno, Koldo, Joan, arrazoiak eta izena. Ni Idurre nominatuko dut, batzutan gu bere seme alabak bezala izango bagina tratatzen gaituelako. Venga, Koldo xeita, Raquel, zure txanda. Bera oso gogotsu etorri da, baina nik uste dutena baina askoz ere gutxio eman du. Izar, bakizu, izendatzera. Hautatu hau da, gehien bat, uste kapitainarekin batera denbora asko egon da serioegi hartzen hasi dela eta ez dago hain rollo nik orain nirekin. Beratan nirekin da hori, sin más. Hotzean pentsatuta, pentsatzen dutelako geixo abordatu dezakelako. Besteik ez. Ongi, Idurre. Eta, mega, Luka, nahi zulikan. Bueno, maite dut hauniz, hartu dut kriston kariño, baina uste dut gainerakoek aportatzen dutela ekipuan, bera baino bai, mendik aurre. Luka, xeri ongi, xeri hor. Eta, bueno, Manu, zuk ere eman barko duzu botua. Baina ez bain dikan. Itxoin pixka, antxen ator. Zuen iritzia,
hementxe daude. Eta irakurriko ditut. Manu, kapitaina zera, onerako, eta txarrerako. Gaur, bueno, ez duzu gauzak ondo egin, eta horren ondorioz hemen daude. Jarri txutik, eta erran, zergeitik, eta nor nominatzen duzu. Eta boto bat gehiago da, Eta azkenin, boto gehien izaten dunak utzi beharko da abentura. Orduan, Manu, zuek izango diazu. Nork ez du merezi? Bueno, nik merezi uste dut, denok merezi dutela jarraitzea, baina argi dago joko hontan bat izendatu behar dela, eta orain arteko jokatu ditugun bi frogetan, uste dut persona bakarra izan dela, bietan huts egin duena, edo zuen edo espero ziteken guztia eman ez duena. Bera Izar da, eta horregatik izendatuko dut. Beste inolako arrazoirik ez dago. Izar, espero zenuen? Bai. Bai? Berak esan du jokon kontua, ikamikak ere, edo behintzat bat izan duzue. Nik ez dut esan ikamikaren inguruan ezer. Esan duzuna, eta horretaz gain, ikamika bat behintzat badakit izan duzutela. Baina horrek ez du inolako arrazoirik. Ez, nik uste dut, ez dakiz zergatik, uste zutela, o norbaitek utzi dula pentsatzea, ni naizela fuertea, edo ez dakiz zer, baina... Eta, klaro, eta gero ikusi dute, huts egin dudala, edo ez dudala gauzak ondo egin, zan dute, bueno, agur. Horregatik, ez? Ez dakiz zergatik pentsatu duten ni asko aldetela, edo eske sekula ez dut horrelakorik esan. Ni bakarrik esan zen gogo handia daukadala, eta hori. Hala ere, mentxe, bozketan ari zinetela, pixka bat itzen diu, eta gaina galdetu diazu, Lukak galdetu dit, hau izendatzen alda, eta zuk baietz esan duzu, zu nahi zenuen izendatu Manu. Bai. Eta berari izan dizu gainea, ez dakit horrek ere zer ikusi barri izango te duen, ala ez edo... Zerrekin zer ikusi barkatu? Esan duzulikan, aizu, nik Manu nominatuko nukela. Ez, Zuberi hemen bota duzu bintzat. Eta ea nik mendeku bezala bera izendatu dudan, ez inondik. Horrek ez du inolak eraginik izan. Bat ere. Bueno. Izar, momentuz, boto bat. Jarri ezaguan orduan. Bega. Hau da, zuen erabakia. Hor 6 laguntza dute, 6 boto. Bigarren nominazioa, Izarrentzat. Momentuz, Izarrek 2 boto ditu. Bueno, baina beste norbaite daukagu. Bestia denak Izarrentzat izanen. Nominazio Idurrentzat. Momentuz, Izar 2, Idurre 1. 2 eta 1. Jarri ezagun. Uste dut hemen emozioa izango dela. Zergaitikan, Idurrek bere bigarren botua lortzen duelako. Izarrek 2 ditu, Idurrek bertze 2. Bueno, zauteko batek aurrea hartuko du. Nork? Izarrek. Hori da, 3-2, momentuz, ez da bukatu. 2 boto besteik ez, hau Izar baldin bada, horrondia izango zea izendatua, baina espazarazu, guainikan, auskalo. Eta momentuz, Izar libre zaude. Zeraitik, Idurrek 3. bota lortu dulako. 3 eta 3 eta boto bat irakurtzeko. Idurre, Izar, zer ez irakurtzea? Lasai, irakurriko dut, lasai. Idurre, espero zenuen, ez... Bueno, joko da. Bakit joko dela, baina arriskoan zaude. Bueno, joko da. Bukaera hasiera badaukat eta bukaera bat. Baina zer gaizkin duzu edo zerraitik 3 boto momentuz. Eta, auskalo hemen zarragoan. Ez dakit, igual kanpaina ez detelako egin. Kanpaina eta beste batzuk egin dute kanpainala? Nik uste baiet. Bai? Bai. Nork egin du kanpaina? Niga ikusi detena, edo somatu detena, edo pentsatzen detena. Movimentuak edo ikusi dituzu hortik? Bai. Eta bere burua salbatzeko? Bai. Idurre esan, horrela zutzi, Ez, bakoitzak esaten ditu bere gauza, bere... Baina kuriositatea da, benetan.
Bueno, ni pentsatzen dut, kanpaina bat egon dela, besteik ez. Eta talde honetan, taldetxo bat. Ez, paktoren bat badagoela edo? Bueno, hor ez, nik gainera hoi ez du askirik eman, hola paktorik edo. Baina bai somatu etela, Mugimendu batzuk behintzat. bai, mugimendu batzuk. Igual, kanpaina ez nioke deitu bihar, vale? Baina bai mugimendu batzuk. Hola, sake partida modun, ikusten duzu. Bueno, Manu, Bai. zuk zeu zer ikusi duzu edo... Begite, barruan zaude talde horretan? Gaur arratzalde desberdin bat izan da. Eta, bai? Bai, taldetxoen arteko eta personen arteko komentarioak eta hitz egite, 2-3 hitz egitea, bai, ikusi dut. Nik momentu, proba bukatu edetik egon naiz lur jota, zen oso gaizki egin dut, eta negon seguru kalean, hala. Eta egon naiz txapan baten, banoa, ez dakit, agian hori interpretatu dute, agian. Bueno, izango zer pasatuko da. Azken botua Izar, Idurre, zuen artean dago kontua. Eta, bueno, beste izen bat atareko balitz, orduan berdinketa bat izango genuke, eta, bueno, gero-gerokoak ez. Orduan, esango izuet, bueno, berdinketarik ez da izan. Zueteko bat badijoa kalera. Talde honek erabaki du, 4. botu eman da, abentura utzi barko duela, Izarrek. 4 Izar, 3 Idurre, beraz, garbi dago. Izar, hementxe bukatu da zuretzat abentura. Jarri txuten mesedez eta hementxe xeri. 1, 2, 3 nerekin, 1... Zuk niri... Izar, zeretik 4 boto orduan? Zer induzu gaizki edo taldeak zerreta ez zaitu nahi? Ez dakit, baina beti berdin da, ez dakit. Inadaptada, no lo sé, ez dakit. O atentzio gehiago ditu, ez dakit. Inork ez du esan nahi taldeak nahi ez duenik, baina eginiko bi frogetan bera izan da maila bajuen eman duena. Niretzako garrantzitsuena irabastea da, eta niretzako naiz eta izan, ala ez izan, kimika, berdin zait. Nik nerekin indartsuenak nahi ditu. Eta zuk uste duzu Izar, talde honetan, ahulena zarela edo? Zuk zure burua ez duzu horrela ikusten behintzat, ez? Hombre, hori saiatzen naiz nire buruari esaten eta sinisterazten, bai. Orduan, sorpresa itzela, Ez, nik uste dut, espero dut, botatu badin ez dute fisikoagatik, bale, baina... Eta minuta? A mi me cuadra más. Minuta? Triste, baina, minuta... Nahi bezute, izan duzu aukera hondiken berarekin egoteko, joango ezak kanpamentura, fronetara, motxila, agurtu jendia, solas egin inbarrekoa, eta gero, handik atera eta nekin etorri. Bale? Venga, orduan, konseilua bukatu inda, eta espauzutena berriz, berriz unat bueltatu, zin bar da? Irabazi!